Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Zuk gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna izan bitez beti zuekin. Gaur ospakizun eder badokagu, Maria Virginia Doatzuaren eta bere nekeak berekin eraman zituanak eta nolabait Jesusekin bat egite zuena bere eriotzean. Doloretako ama hori gaur ospatuko dugu eta hasi gaitezen lehenengoz errukia eskatuaz. Jesus jauna, behar zuen alde zaudena, erruki jauna. Jesus jauna, indargabeen babesleku zearena, Kristo erruki. Jesus jauna, pekatarien itxaropen zaituguna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltzuak, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoitz. Zure semearen oinazeetan, haren amak gurutze oinean parte hartzea nahi izan zenuen jainkoa. Emaiozu Elizari Mariarekin Jesusen nekaldian bat eginik parte izatea arekin piztueran. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Hebrearrei egindako gutunetik. Kristok bere giza bizitzaldian deiadara handiz eta negarrez egin zion otoitz eta erregu eriotzatik libra zezakeen jainkoari. Eta Kristok begirune izan ziolako entzun egin zion jainkoak. Eta semea izanik ere, oinazearen oinazez ikasi zuen obeditzen. Horrela, bere betera iritsirik, betiko salbamenaren iturri bilakatu zen, obeditzen dioten guztientzat. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Salban azazu jauna zeure maitasunaz. Salban azazu jauna zeure maitasunaz. Zugan babesten naiz jauna. Ez dadila behin ere lotxagarri gerta. Ateran azazu honik zuzena baizara. Makurtu nigana zeure belarria. Bizkor libran azazu. Salban azazu jauna zure maitasunaz. Izan zakizkit arkaitzen babesle, gaztelu salbatzaile. Zu zaitut neure aitz eta gaztelu. Zeure izenaren ohorez eraman azazu eta gidatu. Salban azazu jauna zure maitasunaz. Aleluya. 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 Zorionekoa Maria Virginia Doatzua, eriotzarik gabe iritzi baizuen martirien palmadarra, jaunaren gurutzearen oinazetan. Aleluya. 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 Hauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, aurraren aita amak, harriturik zeuden aurraz esaten zirenekin. Eta Simeonek bedenkatu egin zituen. Eta aurraren ama Mariari esan zion. Begira, Israeldar asko erortzeko eta beste asko altxatzeko ipina dago hau. Eztabaida sortzen duen ezaugarri izango da, horrela bioz askotako asmoak agerian geldi daitezen. Da zuri, ezpata batek aldez alde zulatuko zaitu.
Haunak esana, Mateok, Doloretako Ande Mariaren festaburua ospatzen dugu gaur. Zakau okazioa, bere neurtiza edo sekuentzia idazteko eta irakurtzeko, baina hemen liburutxo batean aurkitu dut eta urasi irakurriko dut besterik gabe. Urasi izango da gaur eguneko homilia. Zutik gurutze ondoan amazamina zegoen, eta semea zintzilik haren harimaren mina. Zazpi ezpatek egina han zegoen larriak. Hain estu eta atzekaben, seme bakardun Andrea, ama bedenkatua, oinazez eta atzekabez, seme kutxunaren lanez zegoen. Nork ez du negar egingo, Jesusen ama alako oinazez ikusita. Ama semeak ikustean, biak oinaze berean elkarrekin josita. Ama, nire bihotzari Kristoren zauriak jarri, otoi mami-maminean. Seme horren nekelanak erdiz bidal nire gana. Maite nauen zarian. Zurekin negar bizian, naukazu. Eta haren zorian, hil nadin arteraino. Zurekin, gurutze ondoan, lagunduz negar malkoan, nagon bizi naizerako. Birginetan ederrena, zakizkit samurrena. Niri negar eragin, Kristoren neke erio, zauriak hartzeko bihotz hau adoretzu egin. Zauri nire ni zeure zauriez, zora nire zeure odolez, ama azken egunean. Hemendik ertetekoan, amaren bidez ninoan, Kristo garaipenare, nire gorputz hau hiltzean, harima doala egan, zeruko pozetara. Amen. Eta, hau izango da, herrigoto hitza gaurkoa. Orantxe egin digun hau, Ama Birjinarekin bat eginez, eta batez ere biok, Jesusekin kurutzean bat eginez. Han ekarri zigun gure zoriontasuna, han ekarri zigun baita ere guztien salbamena, eta horregaitik eskertzen dugu, eta besterik gabe meza jarraituko dugu. Edenkatuazu jauna zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hause egingo zaigu biziaren ogi. Edenkatuazu jauna, orain etaletik. Bedenkatuazu jauna zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ardo hau, mahatzondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua. Hause egingo zaigu betiko zorionaren edari.
Gainitan. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainko errukitzua, Maria Virginia doatzua, Jesusen gurutze oinean, zutik zegoela, gure ama egin nahi izan zenuen onberatasunez. Onarritzazu zeure izenaren gorezgarri. Haren omenez egiten ditugun otoitzak eta eskaintzak Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, kantuz aitortzea biragarria zarela zu santu guztien ospean, eta batez ere Maria Virginia doazoaren oroipena ospatzen dugun egun honetan, zure maitasuna gorestea, haren esker honezko kantu berarekin. Egia da bai, handiak egin dituzula mundu guztiaren alde, eta gizaldi guztietan zabaldu duzula zeure errukia, zeure mirabearen ezereztasun ikusi, eta haren bidez gizadiari eman diozunean munduaren salbatzaile, zeure seme Jesukristo gure jauna. Honen bitartez, zure handitasuna aitortzen du, aingeruen taldeak beti pozez elkarturik zure aurrean. Onar ezazu jauna, haien gorezpenekin bat egin ditzagula guk ere geure kantu hotzak. Santu, Santu, Santua, irean guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure diztira. Osana, zeru goienetan, bere enkatua, jaunaren izenean, datorrena. Osana, zeru goienetan. Santu zara bai jauna, eta dien guztiek ematen dizute behar den gorezpena. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, eta Espiritu Santuaren indarrez, zeuk biziarazten dituzu guztiak eta santutzen eta zeuari zara beti eta beti zeure herria biltzen. Eguzki alde batetik, besteraino, opari garbia eskain dakizun. Apalki beraz jauna eskatzen dizugu, egin ditzazula santu, ogi ardo hauek, zure espirituen indarrez, oparitako ekarri ditugun ogi ardo hauek. Zure seme Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean, gau hartan, ogia hartu, eta zuri eskerrak emanez zatitu zuen. Eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean jalundoan, kaliza harturik zuri eskerrak emanez, bedenka zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue edan guztio gonetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau, nire oroigarri. Hau
Hau da sinismenaren misterioa, hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Apalki beraz jauna eskatzen dizugu, egin ditzazula santu zeure espirituaren indarrez, oparitako ekarri ditugun ogi ardo hauek. Zure seme Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen, misterio hauek berak agindurik egiten digunez gero. Horregatik jauna guk zure semearen nekaldi salbagarria eta hilen artetik pistea eta zeruratze miragarria gogoratuz, haren azken etorrera itxaroten dugula, zuri eskerrak emateko eskaintzen dizugu, sakrifizio bizi eta santu hau. Begira jauna zeure Elizaren eskaintza honi. Ikusi eskaintza honetan zurekin baketu gaituen Jesukristoren oparia. Egizu jauna zure semearen gorputz eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuaz beterik Jesukristoan gorputz bat eta espiritu bat izan gaitezela. Berak egin gaitzara zuretzat betiko opari, zure aukeratuekin zerua iritsi dezagun. Lehenengo, Maria guztiz doatzua, eta bere zaminean gaur ospatzen duguna. Jainkoaren ama beti Virginiarekin, haren senar Jose santuekin, zure apostolu eta martiri santuekin. Eta santu guztiekin, badakigu, hauen bitartez, zure laguntza izango dugula, non nahi eta beti. Guzurekin paketzen gaituen opari hau, izan bedi jauna, mundu guztiarentzat pake eta salbamen. Mundu honetako ibilaldian, bete ezazu sinismenez eta maitasunez zeure Eliza. Zeure zerbitzari Francisco gure aita santua, Jose Ignacio gure gotzaina, gainerako gotzain eta Eliz gizon guztiak eta zeurea duzuen herri osoa. Entzun bihotzonen zeure aurrera deitu duzun familia honen otoitzak. Eta hildako gure zenideak, gaur batez ere Goikoetxea Zendoiatar familia. Aritzazu bihotzonez zeure zeruan, guk ere sinisten dugu zure aintzaren zorion betea izango dugula, betiko haiekin batean. Jesukristo gure jaunaren bitartez, beronen eskuz ematen dizkiozu, ondasun guztiak munduari. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan, amen. Salbatzaileak agindute irakatziari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun eskero. Ez gaitzatzu txiten taldira erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik. Emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatotik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo.
Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Pake usten dizuet neure pakea ematen. Begira zeure Elizaren sinesmenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Jangoikoaren bildotza zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza zuk entzen duzu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotza. Ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontzua jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz, Signor, zunere etxean sartzeko, baina ezazuiz bat eta sendatuko naiz.
Egin dezagun otoitz. Betiko erospenaren sakramentua harturik, apalik eskatzen dizugu jauna. Maria Virginia doatzuak bere semearen oinazeetan parte hartu izan arren, oroipena ospatzen dugunok, bete dezagula geuregan Elizaren onerako Kristoren ekaldiari falta zaiona. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, jauna zuekin, da berenka zaitzatela jangoikoa alguztidunak, aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, zoazte jaunaren pakean. Egizuzuk Maria, gugatik errebu, eriotzak orduan, ez gaitezen galdu. Zaitu